Materian oroar hiru egoera edo fase daude, eta solido, likido eta gasa, baina material batzuetan badago fase solido eta egoera solido eta egoera likido artean badago beste bitarteko fase bat, horregatik esaten zaio mesofase edo kristal likido fasea, baina fase hori bakarrik material batzuetan gertatzen denez, material horiei deritze kristal likidoak. Eta bitarteko fase hori material solidoaren eta material likidoaren ezaugarriak ditu. Alde batetik, materia likidoa bezala, molekulek ez dituzte posizio finkoak, mugi daitezke bata bestearen gainean, horregatik apur bat jariotasuna dute, eta bestetik kristaletan bezala, kristal solidoetan bezala, molekulak nolabait orientatuta daude. Batzuetan bakarrik orientatuta molekulen ardatzen norabidean, edo beste batzuetan geruzetan edo bloketan banatuta eta periodikoki errepikatzen dira egitura horiek. Horregatik fase edo mesofase horrek ahalbidetzen du alde batetik molekulen orientazioa kontrolatzea, kanpo eremu baten bidez, kanpo elektriko edo magnetiko baten bidez, eta gero bestetik ahalbidetzen du kristalen propietateak, kristal solidoen propietateak erabiltzea. Mesofase edo kristal likido fasea bitarteko fase bat da solido eta likidoaren artean, bien ezaugarriak ditu, eta alde batetik aprobetxa dezakegu kristalaren propietatea, adibidez argiaren ezaugarriak aldatzeko, batez ere polarizazioa aldatzeko, baina beste aldetik likidoetan bezala molekulen jariotasuna edo molekulen haien arteko mugikortasuna aprobetxatu ahal dugu kristal likidoaren orientazioa aldatzeko. Efektu bera edo ondorio bera lortzeko kristal solido batean mekanikoki mugitu beharko genuke, baina kanpo eremu baten bidez, eremu elektriko edo magnetiko baten bidez, lortu ahal dugu materiala ukitu gabe, eta ezaugarri hori erabiltzen da batez ere pantaila lauetan, edo aprobetxatu ahalko genuke efektu hori adibidez telekomunikazioetan seinale elektronikoak seinale optikoetan seinale optiko bihurtzeko, baina horretarako beharko genuke material azkarragoak, nolabait esateko. Alde batetik, gehien bat material hauek pantailetan erabiltzen direnez, pantaila lauetan argiaren polarizazioa, argiaren ezaugarriak kontrolatzeko, giro temperaturan egonkorrak izan behar dira. Hau da, mesofase hau lortzeko, edo mesofase hau gertatzeko, giro temperaturan gertatu behar da. Eta gainera bestetik, haren ezaugarriak, material horren ezaugarriak nahikoak izan behar dira, argiaren polarizazio hori eraginkortasunez kontrolatzeko. Gainera, beste alde batetik, badaude beste aplikazio batzuetan, non material hauek ez dira nahiko azkarrak, haien erantzuna elektronikoa ez da nahiko azkarra, zen pantailetan kanpo eremu baten bidez, kanpo elektriko baten bidez mugiarazten ditugu molekulak, baina erantzun hori ez da nahiko azkarra, nahiz eta azkarra da, baina berez ez adibidez telekomunikazio sistemetarako. Orduan, kasu horretan beste ezaugarri batzuk behar ditugu, hau da, haren ezaugarri optiko ez linealak, haren erantzuna optiko ez lineala aztertzen dugu. Eta hori egiten dugu, adibidez, honelako laborategi batean, haren bigarren harmonikoaren sorrera aztertuz. Kristal likidoen arloa nahiko multidisciplinarra da, kimikariak, fizikariak, ingenieriak lan egiten dute arlo honetan, eta batez ere gaur egun saiatzen da alde batetik material berriak sortzea, material organiko hauetan ezaugarri bereziak sortuz, propietate ferroelektrikoak, propietate optiko ez lineal berriak, propietate erdieroaleak, eta bat. Eta beste aldetik,
mesofase hauek likidoen propietateak ere dituztenez, nahaztu aldira beste material batzuekin, material aktibo batzuekin, eta aprobetxatu alda material hauen egitura, material kristal likido hauen egitura nanometrikoak nahazketa horien bidez, adibidez, laser argia lortzeko edo egitura nanometrikoak, filamentuak eta eraikitzeko.